Bueno, gaixo, egizan, aspalditxo, nahiko noza ontan zuen aurre, baina gustuan ador gaurre. Nerezako oso gertuko bai edet eta gaur egungo ere bai ez. Gozatzen nahi zintetera pentsatzen eta ia gozatzen segitzeko aukera ikomatzen zuen. Izen burua aldi berean. Euskal Herrian ezaguna da, eskuzko profesionala, doan lekura doala ere, utziaz bere izala. Zuen artetzi zeinek ez dakit, bikotekako finala, hain justu biara batxaldean, honetan izango dala.
biegoera azaldu ditut, agian kontra jarriak, gozatu asmozatzen enean, zuen denon belarriak, gaurko gaurriak.